bihar goizean beraz, ekialdean, bereziki iparralde, Gipuzkoako puntu batzuetan bihar goizaldean ere mendebaldeko haize horrekin zaparraska batzuk izango ditugu. Gero hego-mendebaldera egingo du haizeak eta beraz alaitzera egingo du hodei batzuekin eta esan dute azken orduan ia Bizkai aldetik eta Enkarterri aldetik eta behar bada tanta batzuk sartuko ditu, baina ia gauean izango da hori. Egunak ari dira lagurtzen, nola nabari izen den, ezta? Zalantzarik gabe hau ez da noski ez da San Juan inguruko gau luze hori. Termometroetan gorako joera, hotzenetan nabarmen eta beroenetan ere bai, gaur mendebaldean bereziki eta Bizkaian eta leku batzuetan espero genituen 22-23, baina ez dira horrein beste igo. Eta bihar ia Euskal Herri osoan, begira ez, Iruñea jarriko bagendu muga moduan, 23, 24, 25 graduko temperatura. Orain ekinokzioarekin ia berdindu egiten dira egoera normal xamarretan, Lizarra 26 eta Tutera 28, baina temperatura hotzenak desente epelagoak izango ditugu. Gaur gauean leku askotan hodeitsu geratuko baita eta kostan gainera baita euri pixka bat ere.